Arratsalde on danoi eta ongi etorri, alde batetik segurtasun digitalaren gaineko webinar honetara eta aldi berean, webinar saio ezberdin hauen eskaintza honetara, bai? E, Mi esker parte hartzeko izena emateagatik, oso pozik gaude webinarrak izaten nahi dian oihartzunarekin eta gurasoen aldetik izaten ari garen erantzunarekin. Beraz, gaurko saioan ez ezik, urrengo webinarretan ere parte hartzeko gonbidapena luzatzen dizuegu. Horretarako, ikastola.eusen aurkituko duzue informazio guztia eta izen emateko bidea ere bai, naiz eta ia dagoeneko ikasi dezuen, hemen baitzaudete, beraz, hoxe, jakin hor informazio guztia aurkiko dizuela eta webinar bakoitzaren nolabait laburpen ero sinopsi bat ere bai, gaia kokatzeko. Jakin dakizuen bezala, adintarte ezberdinetarako edo adintarte ezberdineko ikasleen gurasoei zuzendutako webinarrak antolatu ditugu eta, gaiak pixka denetari dago, bai? Segurtasun digitaletik hasita, konfiantzazko errespetuzko komunikaziora edo jolasa eta mugimenduaren garrantziaren inguruan ere bai. Beraz, kuskuxeatu, erabaki eta agendak txekeatu eta gero, izena eman. Eta nire aldetik, besterik ez, nire lankide den Josune Gerekariz emango diotitza, Rakelen aurkezpena egin eta gaian kokatzen jarraitzeko. Gero arte. Eskerrik asko, Zigor. Berak esan bezala gaur hasten ditugu gure prestakuntza, online prestakuntza hauek. Garaia dela eta ondo dator, segurtasun digitala, egia da, denok kompetente digitala bihurtzen ari gerala, egun hauetan, zuek, irakasle moduan, ikasleak baziran neurri batean, hortan saiatu gera, irakasleak ere bai, baino egoerak ekarrita, gero eta jarriagoak horrelako gauzetan. Segurtasun digitala guretzat ikasle kompetente hauetan ez da gai berria. Eta hori da pixkat Rakelen aurkezpen hau dator abian degun proiektu batetik, da pasadan ikasturtetik hasi gendun proiektua, izan digitala proiektua, segurtasuna, ingurune hauetan, segurtasuna ez beldurra sartzeko, gero berak ere komentatuko du ikasleak herritar arduratsu, digitalki ere herritar arduratsu izateko, eta horretarako gure lanketa abiatu dugu ikastoletan. Egin ditugu dagoeneko hainbat ikastoletan 5. eta 6. mailako ikasleekin, irakasleekin, hoien gurasoekin, eta gero topaketak ere bai, horrelako proiektu global bada, orain ez naiz hasiko proiektua saltzen, baino zuetako askok ezagutuko duzue, eta Rakel izan da bertan proiektu kide bat, IKTON hezkuntza aholkularitza gunearekin batera eta ikastolen elkartearekin batera antolaketan, eta gurasoen prestakuntza eta saioak Rakelek eman ditu. Eta gaur ere horregatik berari esan gendu, egoera ikusita, oraindik ere ingurune digitalagoan gabiltzanez, berekin ari gera emango ditugu saio hauek. Rakel, hezkuntza zientzietan doktorea da, Euskal Herriko Unibertsitateko hezkuntza eta kirol fakultateko irakaslea, momentu honetan, eta bere ikerketa lerro nagusia, hau da, hezkuntza teknologia eta segurtasuna, gaitasun digitalaren barruan segurtasuna. Berak tesi egin du gai horretan, eta, aditu bat dugu, gurekin ere lehendik egona, eta, besterik gabe berari emango diotitza, jakintzazue, 7 laurden gutxi arte horrela izango dela saioa, mar gutxi, eta gero ondoren zuen galderak erantzuteko, txata erabili, ez dizuegu hitza emango asko zeratelako, baina txatetik irakurriko dugu eta pasako dizkegu galderak berari. Eskerrik asko. Aurrera, Rakel. Eskerrik asko aurkezpenagatik eta eskerrik asko interesa adierazteagatik eta gaur webinar honetan parte hartzeagatik. Esan bezala, gaur IKTOnen izenean arituko naiz, IKTOn izan dalako, ikastolen elkartearekin batera izan dik proiektua martxan jarri duena.
Gaurko asmoa, kontu asko eta denbora gutxi, hori da nire beldurra handienetako bat, ea denborara mugatzen naizen. Alde batetik, adin txikikoen errealitate digitala pixkate birpasatuko dugu, zein den errealitatea. Interneten arrisku nagusienak adin txikikoen kasuan zeintzu diren, ze nolako egoera gatazkatsuak bizitzen dituzten, hori zerrendatuko ditugu eta gainetik aipatu, izandik proiektuan zer egiten dugun, azalduko dugu, labur-labur, eta gero amaitzeko zuek famili bezala, ze aholku edo ze prebentzio jarraibide kontuan izan behar dituzue. Esaten dudan bezala, gai asko dira eta ez dugu aukera handirik izango sakontasunea aztertzeko, baina horretarako gero galderak ditugu eta beharrezkoa bada beste foro batzuk bilatuko ditugu. Argi dago, eta nire ustez ez dugula zalantzan jartzen, azken urteetan munduak bizi izan duela iraultza digital bat. Urte gutxitan aldaketa oso handia izan da, eta pantailan dauden bi irudi horiek horren adibide dira, lehenengo ordenagailua zan gela oso bat, eta gaur egun aldiz ordenagailu superpotente bat poltsikoan eramaten dugu edonora. Horren ondorio izan da gaur egun mundu digital batean bizi garela eta internet erabiltzen dugula edozertarako. Bai, erosketak egiteko, informazioa bilatzeko, ligatzeko edo pelikulak ikusteko, eta are gehiago azken bi hilabetetan. Mundu digital horren parte dira gure adin txikikoak eta, datuek esaten dute 10 eta 15 urte bitartean, Euskal Autonomia Erkidegoan, ia 100%, pixka gutxiago, baina ia 100% interneten ohiko erabiltzaileak dira, eta 173ak dagoeneko mugikor propioa duela. Badakigu 15 urtekoek bataz besteko hori desente igotzen dutela, baina horrek ez du esan nahi 10 urtekoek ez dutenik. Gure esperientziaren arabera, bataz bestekoa izaten da 12 urte. Lehen hezkuntzako 6. mailan, maila horretan bitartean lortzen dute mugikorra, eta ez bada horrela amaitzen dutenean eta DBH-era pasatzen dutenean, ez dakit, nekez edo lortzen dute. Zertarako konektatzen diren internetera edo zertarako nahi dute mugikor bat, aisialdirako eta berdinen arteko komunikaziorako. Eta bi dira, ekintza horietan protagonista. Alde batetik sare sozialak eta bestetik jolasak. Sare sozialetan, momentu honetan, panorama asko aldatzen da, egun batetik bestera, baina momentu honetan nagusitzen direna dira WhatsAppa, YouTube, Instagram, TikTok, Twitch, eta gauza dago lekuzkan, baina WhatsApparen kasuan, eta bakoitzaren ondoan, ikurtxo bakoitzaren ondoan duzue zenbaki bat, eta zenbakitxo hori da plataforma horiek o plataforma horietan erabiltzaile bat izateko gutxieneko adin legala, zuek jakiteko. WhatsApparen kasuan, ze azpimarratu behar dugun, batez ere taldeak, berdinen komunikaziorako erabiltzen dute, gehien bat, baina talde asko izaten dituzte. Eta talde horietan, gehien bat lagunak edo ezagunak egoten dira, baina ez du zertan, holan anekdota bezala, ikastolas egon garenean, topatu genuen taldetxo bat, zeukatela WhatsApp talde bat, 200 pertsonakin, eta zean WhatsApp talde bat jendea ezagutzeko. Gonbidatzen zuten lagunen lagunak, eta
kate horrekin lortu zuten WhatsApp talde oso handi bat, nun ez ezagunak ere bazeuden. Gero daukagu YouTube, eta YouTuberen barruan YouTuberrak, bai? Dira gaur egun gure adin txikikoen, ereduak. Gustatu edo ez gustatu. Normalean gainera oso eredu ezberdinak generoaren arabera, beste kontutxo bat azpimarratu beharrekoa. Eta 11-12 urterekin oso erreza da gela batean YouTuber bat edo bi gutxienez egotea. Ez dira bakarrik konsumitzaile, baizik eta sortzaile ere badira. Kuriosoa da, ze helduen artean YouTube normalean ez da aipatzen sare sozialetan tartean. Eta adin txikoek aldiz oso argi daukate YouTube sare sozial bat dela. Like eman dezakegu, me gusta, edo alderantzizkoa, esan dezakegu ez dugula gustoko, eta gainera besten edukia ikusi eta iruzkindu dezakegu. Gero ditugu Instagram eta TikTok moduko sare sozialak, dira sare sozial oso bisualak, bai? Instagramen partekatu alditugu bai argazkiak eta bai bideoak, eta TikToken aldiz dira bideoak, bai? Bideo laburrak. Nahiko engantzatuta daude, azkenean daude pentsatuta engantzatzeko, adibidez Instagramen gaur egun ditugu historiak, argazkia normal gure profilean publikatu beharrean, story moduan publikatzen dugu, eta story hori egongo da aktibo 24 orduz. Horrek zer esan nahi du, 24 ordutan ez baldin bagara Instagramera konektatzen, gure lagun guztien egun horretako historiak galduko ditugula. Eta hori bakarrik tarteka filtro eta aplikazio berriak gehitzen dituzte erabiltzailea hor mantentzeko. Beste gauza bat azpimarratu behar dena bi aplikazio hauetan, eta da like emateko aukera. Me gusta edo bihotz hori bilatzen dituzte likeak. Zergatik, adin txikikoek ulertzen dituzte likeak berdinen artean duten onarpen maila bezala. Gero eta like gehiago jaso, pentsatzen dute gero eta onarpen handiagoa dutela euren inguruan. Eta hori, 13-14 urterekin ezinbestekoa da. Hori da eurentzat garrantzitsuena. Eta azkenik daukagu Twitch. Kasu honetan da streamingak egiteko sare bat, eta batez ere dago enfokatuta jolasetara. Jolas onlineetako partidak dira transmititzen direnak, baina aldi berean partida ikusten dugun bitartean, gure iritziak ere bertan partekatu alditugu. Iritziak edo, ze denetarik irakurri daiteke txat horietan. Hoie dira pixkat gehien errepikatzen direnak, edo nagusienak, baina horrek ez du esan nahi direnik bakarrak. Eta adibidez, taldearen arabera, edo adin txikoaren arabera, Snapchat, edo 21 Buttons, dala modari buruzko sare sozial bat, Pinterest, Bizko, dala sare sozial bat ez daukana likeik, eta beste batzuk ere aipatzen dira, baina maila askoz txikiago batean. Jolasetara salto egiten dugunean, eta nire ustez irudi hau guztiontzat ezaguna izango dela, ze aurrez aurre gaudenean, diapositiba hau jartzen dudanean, beti, soinuak entzuten dira gelan. Protagonista handiena azken bolada luze batean izan da Fortnite. Ondoan duzuen zenbakia, kasuenetan da, gomendatutako gutxieneko adina. Sare sozialetan da adin legala, hau da, sare sozial horietan erabiltzaile bat egiteko onartu behar dugu adin hori dugula, edo hori hortik gora,
Eta kasu honetan, da, gurasoi edo erabiltzaileei ematen zain gomendio bat, bai? Ez da kontu legal bat. Fortniteren kasuan, oso jolas erakargarria da, bai grafikoengatik, soinuagatik, eta tarteka, denboraldi berriak argi ateratzen direlako, eta horrekin mantentzen dute erabiltzailea, engantzatuta. Jolasa berdina da, baina atzean dagoen historia aldatzen joaten da. Online jolasten da, beste 89 pertsonekin batera, eta beste jolas askotan bezala helburua da hiltzea, bakarra gelditu behar da. Berez, plataforma gehienetan doako jolas bat da, baina horrek ez du kentzen dirua gastatzeko aukera eskaintzea. Dirua gastatu ezakegu, eta ume asko 11-12 urtekin hori eskatzen dute urtebetetzerako, Fortniteren gastatzeko dirua, eta diru horrekin lortzen dutena da, euren pertsonaia pixkat txukuntzea. Arropa aldatzea edo dantza egiteko aukera izatea eta holako osagarriak. Fortnitez gain, badaude beste batzuk, eta hau egia da, agian sare sozialak ez horren beste, baino jolasak aldatzen dira etengabe. Ia oso zaila da pistak jarraitzea. Diapositiba honetan bildu ditugu gehien errepikatzen direnak azken aldian. Alde batetik ditugu Animal Crossing bezalakoak, Brawl Stars, Roblox, Robloxen gehien bat agian neskak ibiltzen dira, eta gero beste batzuk, adibidez GTA, aspaldikoa, baino ere joaten dana tarteka, fondokoa berdina da, baina era berean jolas berriak ateratzen dituzte, eta ikusten duzuenez, menu horretan dituzten, euren dieta horretan dituzten jolasak dira adin guztietarako. 3 urtetik gorakoentzat, adibidez FIFA edo Animal Crossing, edo GTA modukoak diala 18 urtetik gorakoak. Eta ja 11-12 urterekin batzuk esaten digute GTA-ra jolasten dutela, inolako arazorik gabe. Guzti horren atzean zer dago? Aukera eta abantaila asko, hori ez dugu inoiz ahaztu behar. Internetek gauza on asko ekarri dizkigu, baina gaurko webinarraren helburua beste bat da, eta da gauza txarrak edo gauza ezain onak azpimarratzea. Gehien adin txikikoen kasuan, 12-14 urte inguru dituztenen kasuan gehien errepikatzen diren egoera gatazkatsu edo arriskutsuak dira alde batetik grominga, sextinga, ziberjasarpena, eduki ez egokia eta gehiegizko erabilera. Eta jungo naiz banan azaltzen zer den gauza bakoitza. Gromingaren kasuan da helduen jasarpen sexuala. Hau da, heldu batek nahi duenean adin txikiko baten konfiantza lortzea eta hori lortzeko egiten duena da gezurrak esatea. Adin txikikoari esaten dio, bere adin bereko ume badela, bere interes berdinak dituela, eta pixkanaka bere konfiantza lortzen doa, eta lortzen duenean hasten da materiala eskatzen. Materiala normalean izaten da, edo bai mezu sexualak, edo argazkiak, edo antzeko kontuak. Behin material hori lortuta gainera, material hori erabiltzen da material gehiago lortzeko. Ez badidazu gehiago bidaltzen, hau argitaratuko dut edo hau zure klaseko umei bidaliko diet. Uste duguna baino gertuago dago, zergatik etengabe daudelako kontaktuan ez ezagunekin. Behintzat aukera badute. Gero egia da, gehienek esaten dutela, ez dutela inoiz informazio pribaturik ematen edo ez dutela adiskidetasuna
adiskidetasunarekin jarraitzen. Baina aukera badute eta horrela kontatzen dute egunero jasotzen dituztela bai Instagrametik, bai Fortniteetik edo beste bide batzuetatik ez ezagunen gonbidapenak. Azpimarratzeko ere groomingaren kasuan kontuan izan behar dugula asko errazagoa dela egoera ahul batean dauden umeengan jasarpen hori lortzea, ez? Imaginatzen badugu ume bat, berdin zait, neska, mutila, 11-12 urte eskolan edo eskolatik kanpo bullyinga jasotzen duena, etxera iristerakoan konektatzen denean lagun baten hitz politak jasotzen baditu edo behintzat interesak partekatzeko tarte bat baldin badu, segituan izango du bere konfiantza. Lagunak izateko beharra du eta ondorioz konfiantza hori oparituko du. Bestetik daukagu sextinga. Sextinga da material intimoa partekatzea, modu kontziente batean. Gaur egun definitzen da sextinga sexualitatea bizitzeko modu berri bat bezala. Zergatik, segure adin txikoek deskubritzen dute euren sexualitatea, euren gorputza, mugikor bat eskuan duten bitartean. Orduan oso ohikoa da, material intimo hori sortzea eta sortu ostean konfiantza asko pertsona batekin partekatzea. Non dago arriskua? Behin material hori partekatzen duzunean, material horren kontrola galtzen duzula. Eta, dana ondo dagoen bitartean ez da ezer gertatzen, baina norbait haserratzen danean, material hori askotan erabiltzen da mina egiteko. Gero daukagu ziberjasarpena edo ziberbullyinga. Azkenean da bullyinga, jasarpena forma ugarietan, baina baliabide digitaletara eraman da. Esaten dut forma ugari, ziberbullyinga edo ziberjasarpena ez da bakarrik WhatsAppeko taldean norbait iraintzea. Norbait talde batetik botatzea eta horrela WhatsAppeko taldetik baztertzea edo bere identitatea lapurtzea eta bere izenean argitalpenak egitea ere, hori ziberjasarpena da. Esaten dute adituek bullyingak baino ondorio larriagoak dituela ziberbullyingak. Zergatik, ez dauka atzeen tarterik. Bullyinga jasotzen dugunean, azkenean esparru batera mugatzen da, edo eskolan, edo eskolaz kanpoko ekintzak, edo parkea. Baina etxera joaten garenean babestuta gaude. Ziberbullyingaren kasuan ez dago ja deskantzatzeko tarterik. 24 ordu, 7 egun astean. Eta horrek eragiten duena oso larria da. Horrekin batera, eduki ezegokiak. Eta hemen askotan, familien ohitura da pornografiara eramatea burua. Eta, pentsatu behar dugu, eduki ezegokiak hori baino gehiago dela. Eduki ezegoki bat da, gure adin txikikoentzat, gure umeentzat, ezegokia den edozein eduki. Izan daiteke pornografikoa, edo izan daiteke, ez dakit, mezu homofobo bat, edo anorexia bultzatzen duen webgune bat. Eta gainera, hori, ez da zeozer leku jakin batean dagoena, izan daiteke, guk zerbait bilatzen duguna, webgune bat, edo zerbait etortzen zaiguna nahi gabe, WhatsAppeko talde batetik, adibidez. Gehiegizko erabilera, eta hau askotan gurasoen ardura handi bada, eta nire ustez are gehiago azken bi hilabetetan, ze konektatuta pasaira egun osoa, gehiegizko erabilerari deitzen zaio, gure bizimoduan
eragina duen erabilerari, bale? Jende badago, jendea hitz egiten duela adikzioari buruz. Eta, bueno, hor ere kontu zibili behar gara, berez, psikologikoki oraindik ez da onartu internetek adikzioa sortzen duenik. Bai, online jolas eta apostuak, bai, baina hori beste kontua da. Gehiegizko erabilera dela esateko, bi kontu izan behar ditu kontutan, bai? Batetik ordu kopurua, baina ez da gauza bakarra, ordu asko egon algara konektatuta, eta agian ez da gehiegizkoa, baina batez ere jarrera, ze jarrera dugun, zen jarrera duten, konektatuta dauden bitartean, eta baita konektatzeko aukerarik ez daukatenean. Bi puntu horietan jarri behar dugu gure begirada eta horri garrantzia eman. Eta batez ere, ez dutela online egoteagatik beste ekintza batzuk alde batera uzten. Eta asko onartzen dute online egoteagatik ordu gutxiago lo egiten dituztela edo lagunekin gutxiago egoten direla. Gu egoten garela normalean 5., 6. mailan, hori askotan kontatzen digute. Eta zerrendatutako arrisku nagusi horietaz gain, badira, kontuan izan beharreko beste kontu batzuk. Interneten erabilera segurua edo arduratsua bermatzeko, hausnarketa kritiko sakon bat egin behar dugu, eta kontuan izan beste alderdi batzuk. Alde batetik, kontsumitzaileak garela gaur egun etengabe, 24 orduz, eta horrek eskatzen du begirada kritiko bat. Publizitatea dugu edonon, eta forma ugaritan. YouTubeen gaudenean, anuntzioak daude, publizitatea dago, eta jartzen digu, hau publizitatea da. Baina horretaz gain, publizitateare badago ikusten ditugun bideotan. Normalean, youtuberra pixkat, fama pixkatxo bat duenean, ez da kasualitatea, erabiltzen duen arropa, edo erabiltzen duen ordenagailua, edo gela apaintzeko modua. Eta ohitu behar ditugu gure txikiei, irakatsi behar diegu ere, begirada kritiko hori izaten, eta holako bideoak kontsumitzen dituztenean, kritikoak izaten. Bestetik, pribatutasuna. Hitz egin behar dugu zer den pribatutasuna, komentatu behar dugu, eta kontziente izan pribatutasuna ez dela bakarrik Facebooken ez jartzea nun bizi garen. Hori baino gehiago da. Ze datu ematen ditugun, ze baimen aplikazio bat instalatzen dugunean, ze baimen ematen dizkiogun aplikazio horri, ze argazki partekatzen ditugun gure sare sozialetan edo gure WhatsAppeko profilean, eta zer ikusten den argazki horietan, zerri ematen diogun like, edo nortzuk diren gure jarraitzaileak. Guzti horrek guri buruz asko esaten du. Orduan, zaindu beharreko alderdiak dira. Bestetik, eta lehen Instagrama eta TikTokaren kasuan aipatu dut, da laikek gaur egun duten garrantzia. Jendeak bilatzen ditu laikoiek, saiatzen dira, ahalik eta like gehien lortzen, eta horretarako oso ohikoa bilakatu da postureoa edo bizitza perfektua. Horretan ere, kritikoak izan behar gara, eta behin neska batek esan zean, Instagrameko bizitza ez da bizitza reala. Hori barneratu behar dugu, ez? Gure sofan gaudenean eta Instagram hartzen dugunean eta mundu guztia zoriontsua denean, gure buruari esan behar diogu, horiek ere badituztela egun txarrak, ez? Eta gero, YouTube aipatu dugunean ere komentatu dizuet, estereotipoak eta eredu irrealak. Batez ere, genero aldetik ari dira indartzen estereotipo oso potenteak eta konsumitzen dituzten YouTuberrak adibidez oso ezberdina dira
eta hori ere zaindu beharreko beste alderdi bada. Guzti horregatik, dugun testu inguru horregatik, martxan jarri dugu Izandig proiektua, segurtasun digitalerako proiektu integrala, eta proiektu horrek ditu lau oinarri, alde batetik ditugu ikasleak, bosgarren eta seigarren mailako ikasleak, bestetik irakasleak, bestetik gurasoak eta azkenik topaketa bat. Zergatik horren beste oinarri edo horren beste hanka, uste dugulako segurtasun digitala ez dela bakarrik eskolaren kontu bat. Elkarlanean aritu behar garelako eskola eta familia. Ikasleen kasuan egoten gara goiz oso bat, eurekin, eta egiten ditugu dinamika ezberdinak. Gure asmoa ez da joan eta mezuak bota hitzaldi modura, ze horrekin ez gara iristen. Egiten ditugu txoko ezberdinak eta txokoen bidez, euren hausnarketa bideratzen dugu eta saiatzen gara mezuetara iristen modu dinamiko batean. Ze gai edo ze eduki lantzen ditugun, erabilera ohiturak, datu eta irudi pertsonalen babesa, zaintza eta errespetua, bai gure buruarena eta bai besteena, ez ezagunekin kontaktua, laiken garrantzia edo laiken eragina gure bizitzan, ze aurre iritzi ditugun online gaudenean, eta horrek zenolako eragina du besten irudian, eta gero azkenik sare sozial gehien erabiltzen dituzten sare sozialen pribatutasun ezarpenak ere errepasatzen ditugu. Gero, goiz oso bat umeekin pasa ostean, irakasleekin egoten gara, 2 ordutxo, eta egiten duguna da, umeekin, umeen saioan aipatu diren gaiak sakondu, eta, umeek kontatu dituzten bizipen horiek berreskuratu eta horrela konturatzea ez dela zehose, beste nunbaiten gertatzen dana, gure gelako umeek ere bizi dituztela horrelako egoera gatazkatsuak egunero. Horren ostean gurasoekin biltzen gara, eta pixka kontatzen diegu zein den errealitatea. Batez ere saiatzen gara, saiotxo horretan umeek kontatu dizkigutenak ere asaltzea, ze askotan nire ustez kontatzen dizkigute gurasoek ezagutzen ez dituzten gauza asko, eta horrekin batera proiektua bera asaltzen diegu eta zenolako lanketa edo zenolako mezu jaso dituzten euren seme-alabek. Eta amaitzeko egiten dugu topaketa bat. Lehen hezkuntzako ikasleak eta irakasleak gurekin egon ostean lanean jartzen ditugu eta jarraitu behar dute gaia lantzen eta segurtasun digitalari lotutako produktu bat sortu behar dute. Bideo bat, aurkezpen bat edo dana dalakoa. Eta gero egiten duguna da ikastola ezberdinak elkartu eta topaketa horretan sortutako edo egindako lanketa hori aurkezten dute. Eta komunean jartzen ditugu mezu batzuk eta zerrendatzen ditugu hartuko ditugun konpromesuak segurtasun digitala bermatzeko. Dagoeneko ikastola askotan egon gara, eta horre ikusten duzu, ez direla gutxi. Eta, feedbacka edo iritziak oso positiboak dira, eta gure aldetik ere oso pozik gaude. Prozesu bat izan da, lehen urtean 4 ikastolekin egin genuen olako pilototxo bat, eta ostean ja martxan jarri gara, eta urten, bai lehengo txandan eta bai bigarrenean, topera ibili gara, eta espero dugu horrela jarraitzea. Eta
hori ikastolatik, baina zuek zer etxean, zer egin dezakezuen. Lehengo gomendioa da ez eskutatzea. Badakit bildurra ematen duela, zuetariko asko gainera ziur nago diskursoa dela eskez naiz teknologikoa, etzai gustatzen, baina ezin zarete eskutatu. Agian errezena izango litzateke, baina ezin da. Euren errealitatera gerturatu behar zarete eta gainera bildurri gabe. Aprobetxatu oraindik txikiak dira eta kontatzeko prest daude. Gu ikastoletara joaten garenean, ez daukate arazorik, ikusten dutenean interesa dugula eta pixkat, errealitate horretatik pixka gertuago gaudela, kontatzen dizkigute euren bizipenak. Nola Fortniten zenbat ez ezagunekin hitz egin duten, ze gertatu zitzaion uda batean Instagrameko pertsona batekin. Olako gauzak kontatzen dizkigute etengabe orduan. Interesa erakusten baduzue, nire ustez gauza asko ikasteko aukera izango duzue. Gerturatze horrekin, lortzen baduzue gerturatzea, errealitatea ezagutu, baina gainera segurtasun bidelagun izan behar zarete. Beste arlo askotan zareten moduan. Hau ez da beste aparteko arlo bat. Besteak bezala, ondoan egon behar zarete. Saiatu behar zarete, batez ere, bidelagun izate horretan ez mugatzea bakarrik teknologiaren erabilera edo interneten erabilera ez bideratu bakarrik debekuaren edo arauen bidez. Hori baino pauso bat gehiago eman behar dugu eta informazioa eskaini, gogoeta kritikoa sustatu, konfiantza sortu. Erraz esaten da, ez da erraza, baina saiatu behar gara. Gainera, guzti hori egin behar dugu txiki-txikitatik. Ezin dugu itxaron. Askotan esaten dugu, guaindik txikia da, mugikorra izaten dute eskuartean, jaiotzen diren momentutik. Eta agian 14 urte izatera itxaroten badugu arriskoi buruz hitz egiteko, agian ordurako oso berandu da. Badakit, ez aretela teknikoki adituak. Eta internetek duen abiadura batzutan beldurra ematen duela. Baina ez arete teknikoki adituak izan behar gure adintxikoei laguntzeko. Zuek baduzue helduaren esperientzia eta gaur hemen aipatu ditugun arrisku eta egoera gatazkatsu edo kontuan izan beharreko alderdi horien atzean dagoena da ez da interneten arrisku teknikoak. Dagoena da pertsonen malizia. Eta hori zoritzarrez heldu bezala ondo ezagutzen duzue. Eta lagundu aldiezue umei ulertzen ze gertatu daiteken, zeintzu diren ondorioak eta pixkanaka askotan aipatu dudan begirada kritiko hori eraikitzen joan. Badakit eta espero seguru horren inguruko galderaren bat egongo dala, badaude bitartekaritzarako estrategia teknikoak. Kontrol parental, filtroak eta holako kontuak. Aukera bada, zalantzari gabe, eta laguntza bat izan daiteke, batez ere txikiak direnean, baina gogoratu mesedez ez dutela miraririk egiten. Eta gaina aplikazio horiek etengabe aldatzen dira eta trampak edonon daudela. Askotan filtro bat jartzen dugu leku batean eta beste leku batetik bilatu nahi badut eduki konkretu bat, iritsiko naiz, nolabait. Aukera bada, baina esandako ez dute miraririk egiten, eta aldiz, orain aipatu dudan gidaritza edo laguntza
betirako dira. Bai, guzti horri deitzen zaio bitartekaritza aktiboa. Ondoan egotea, informazioa eskaintzea, elkarrekin komentatzea gertatutakoa, elkarrekin aztertzea ondorioak eta pixkanaka, gero eta erabiltzaile kritikoagoak eta arduratsuagoak izaten laguntzea. Noski, bide horretan erabilera arauak ere ezarri aldira eta ezarri behar dira, txikiak direlako eta arauak behar dituztelako. Nik eskatuko izuet erabilera arau horiek ez mugatzea denborara. Ze askotan araua da, ezin duzu erabili astean zehar, edo erabiltzen duzunean gehienez 20 minutu. Hori baino gehiago, pauso bat gehiago eman behar dugu aurrera, eta erabilera arau horiekin ze eduki ikusi dezaketen, edo zerbait egokia ez dena ikusten dutenean guregana jo behar dutela, edo zenolako komunikazioa bideratu behar duten WhatsApp talde batean, gogoratu etengabe beste aldean pertsonak daudela, zeintzu diren ondorioak, pixkat elkarbizitza, online elkarbizitzari erreparatu erabilera arauak ezartzen ditugunean. Ez bakarrik tresnak edo trasteak erabiltzeko denbora. Eta batez ere, eredu izan. Kasu askotan, esaten diegu behin eta berriro, ez erabili, ez argitaratu, baina gero, gurasoa da etengabe dagoena WhatsAppeko argazkia aldatzen edo Facebookean umen argazkiak argitaratzen. Orduan, saiatu arlo honetan ere eredu izaten eta erabilera ohitura arduratsuak sustatzen. Eta amaitzeko bakarrik gogoratzea, eta gaur hemen konektatuta baldin bazaudete hori da argi duzuelako, baina gogoratu behar da, edo azpimarratu behar da, online eremua ere gure ardura dela. Ze azken finean txikitxoak dira, oraindik, naiz eta ja konektatuta egon, eta arlo horretan ere behar gaituzte. Eta gainera, euren ekintzen erantzule gara, orduan hortxe egon behar gara, gertu eta beti laguntzeko prest. Honekin nire aldetik amaitu dut, ustet ondo mugatu naizela denborara, badakit gai asko oso azaletik jorratu ditu dela, baina, supongo galderak egongo direla, eskerrik asko, galderak erantzuna aurretik, eskerrik asko, oso polita da, jendea ikustea gaiarekin interesatuta eta batez ere ardura hori erakustea. Ondo, lehen eskerrik asko Rakel, egia da denbora muga bada, normalki presentzialean, aurrez aurrekoetan luzeago egiten dira olako saioak, gurasoekin, gainera, kontrasterako edo pixkat elkarrizketa baterako aukera izaten da, kasu honetan horrela mugatuko dugu, zuek galderak idatzi, baina usartu galderak egitera. Rakelek esate zidan leheno seguru, badaudela galderak, egoten dira, nik ez dakit, horrelakoetan batzutan jendeari kostatzen zaio, baina nik uste eukiko dituzuela, seguru galdera batzuk, eta animatu, saiatuko gara nik irakurriko ditu txatetik, eta pixkat Rakel ere txata ikusten ari da, bion artean, jende eskerrik asko, horrela esaten ari da, baina oraindik galderarik ez behintzat aipatu dituzunetatik. Pentsatzen dut, eukiko dituzuela, zuen ikastoletan ere segurena batzuk proiektuan egongo dira, edo beste zerbait ere bururatuko zaizue. Askotan, eta, aprobetxatuta ez dagoela galderarik, eta ziur nago baten batek buruan duela, galdera izaten da, eta mugikorra noiz, ze adinetan, eta sentitzen dut, baina naiz eta tesi oso bat egin, gaiari buruz ez daukate erantzunik. Egia da, normalizatu dela 12 urterekin ematea, baina horrek ez du esan nahi adin egokiena denik. Nik beti esaten dudana da, adinak ere ez digula askorik esaten, ez?
askotan da gehiago, ze heldutasun maila eta ze ardura maila duen ume horrek, eta horren baitan, olako traste bat eman, edo ez, eta gainera, ea pres gauden, erabili bitartean bere ondoan egoten. Agian hobe da 10 urtekin eman garai horretan gure laguntza onartzen duelako eta ondoan egoteko aukera dugulako eta ez 15ekin eman eta berarekin ez hitz egin. Pixkat horren arira lehenengo galdera aipatzen digute, argi dagola guraso garela gure seme-alaben online egiten dutenaren arduradun, adin txikikoen kasuan, baina nola kudeatzen dan hori konfiantzarekin. Hori, lehen ere aipatu dituzulako puntu batzuk. Vale. Hemen rol edo jokabide ezberdinak egoten dira. Badaude gurasoak, esaten dutena, mugikorra neria da, eta zure erantzule legala ni naiz, eta ondorioz, nahi dudanean begiratzeko aukera daukat. Beste batzuk aldiz esaten dute hori dela euren pribatutasuna zapaltzea eta ezin dela hori egin. Nire ustez guzti hori arauetan, mugikor bat ematen zaienean, arauak adostu behar dira. Adostu hitza erabiltzen dudanean da, eseri behar dala familia, eta esan, hau da, honekin gauza hauek egin aldituzu, baina ez baituzu betetzen, zein izango den ondorioa. Eta gero, askotan guraso askok esaten dute, nik ez dut bere elkarrizketa guztiak, ez ditut bere elkarrizketa guztiak irakurriko, baino eskatzen diot pasaitza ez aldatzea, eta batzutan eskatzen diogunean, eta usten badigute, hori ulertu daitekela, dana nahiko ondo doala, ez? Mugak famili bakoitza jartzen du, egoera bakoitzak, eta oso zaila da. Oso zaila da. Baina nire gomendioa izango litzateke arau horiek adostea, hitz egita horiei buruz, eta eman aurretik posiblea baldin bada adostasunak bilatzen. Raquel, beste galdera batzuk, guain animatuekin, Googleeko kontuak sortzen dira, eta gure aurren datu asko Google-entzako eskuragarri daudela, eta nahiko eztabaida dago horrekin. Zein da zure iritzia? Vale, hau ere espero nuen. Nire ustez, asko hausnartu behar dugu horri buruz, hausnartu behar dugu, gaina komunitate bezala, eskola edo ikastola bezala eta guraso bezala. Egia da, zenbait aplikazio erabiltzen ditugunean gure datuak oparitzen ditugula, nolabait, baina ikastola o eskola mailan erabiltzen denean ere, gogoeta bat egonda horren atzean, azterketa bat egonda, eta zerbaiten, nik beti pentsatzen dut, zerbaitengatik hartu dela erabaki hori, eta ez hori bakarrik, gainera olako kontuetan, eskolen kasuan, Google kontu horiek ez dira kontu arruntak, eskola ere kontu horien administratzaile da. Ez dakit, oso galdera komplikatua da, eta nire ustez hor asko dago markatzen duena da eskola bakoitzaren IKT politika eta hartutako erabakiak. Baina hausnartu beharreko zerbait da.
Galdera gehiago daude, niri batzuta beldurra ematen dit publizitate bidez, konturatu gabe, ordaindu gabe edo biden bat hartzen badute, ze arrisku ditu horrek, arriskutik kanpo gelditzen dira. Nola, baina ez dut galdera... Nik uste dut ordaindu gabeko hainbat aplikazio dauden, publizitate bidez instalatzen dute, eta gero gure gera erantzule hor egiten dutenarena, ze arrisku daude horrekin? Bale. Azteko zerbait ordaintzeko, kredito, txartel bat egon behar da konfiguratuta. Mugikorretan egoten da aukera, kontrol parentala berez defektuz datorrenak, ez dauka holan aukera askorik, baina horietako bat da erosketak egiteko, ordainketat egiteko beti pasaitz bat eskatzea. Orduan hori esarpenetan sartzen mazarete, hori aktibatu dezakezue. Hori baldin da beldurra. Azteko, kredito txartel bat eskura izan behar dute, zerbait erosteko, baina, hor baldin dago konfiguratuta, konturatu gabe, beste pauso bat edo beste aukera da hori konfiguratzea, ez? Edo zein ordainketa egin aurretik, pasaitz bat eskatzen duela mugikorrak. Arriskuekin lotuta beste azkeneko eta gero aldatuko dugu, beste batek galdetzen du berak 10 urteko alabari TikTok publikatzea, serioak, horietako gustatzen zaiola, eta horri arriskurik ikuste jozu horri? Edukiaren arabera. Jartzen du TikTok serioak. Badirudi bizkar landuak edo. Vale. Partekatzea berez, partekatzeari nik ez diot ikusten arriskurik. Gaur egun komunikatzeko modu bada. Benetan ondo aztertzen badu, zer ari den partekatzen, zer ari den publikatzen, eta konstientea baldin bada, norengana iristen den, ez dago arriskurik. Arriskua egoten da ez direnean konstiente, edo uste dutenean lagunek bakarrik ikusten dutela, baina kontua publikoa daukate. Edo pribatua, baino dituzte 500 jarraitzaile, ze onartzen dituzte, jasotzen dituzten gonbidapen guztiak, ez? Orduan, badakigunean erabilera arduratsua dela, nire ustez, gaina oso aplikazio sortzailea da, sormena jartzen da martxan topera, eta modu konstientean arduratsuan egiten bada, nire ustez ez dago arriskurik. Ez dago arriskurik, malasko esatea, baino ez da arriskutsuena. Gero datoz bi galdera mugen inguruan, bat garai hauetan ikaslek ere etxean lana bukatu eta ia segituan ordenagailua tableta eskatzen dute, ia muga jarri bertzaizkion, edo kontatu, erabili ezatela gai kontatu, zuk lehen aipatu dezun bezala pixkat zertan dabiltzan, eta bestea, pixkat muga horietan gurasoengan ere mugak, zein da guraso eredu prototipoa edo, baldin badago. Bale, mugak, noski, ikusi behar dugu zertan ari diren, ez da berdina pasatzea 3 ordu Fortniten dala jolas oso aktibo bat, eta sortzen duena eurengan estres maila handi bat, eta gero ikusten zaie, urduri daudela, eta arazoak dituztela estres guzti hori kudeatzeko, edo 3 ordu pasatzea, ez dakit, kartelak egiteko programa batekin, edo inkluso programatzen, ekintza sortzaileak direnak. Begiratu behar dugu zertan ari diren, eta gure ustetan denbora asko baldin bada, mugatu beharko dugu. Beste gauza asko mugatzen ditugun bezala. Ez diegu usten telebistan egotea ordu batak arte, lo egin behar dutelako. Edo ez diegu usten, ez dakit, baskal ordua baino 20 minutu lehenago gozoki pakete bat jaten, berdina, ez? Uste dugunean gehiegi dala edo eurentzat ez dela osasuntsua, hor muga jarri behar ditu. Nik ez dakit esaten, muga hori izan bardian
izan behar dan ordu bete edo 4 ordu. Ze asko begiratu behar da, zertan ari diren, ze jarrerarekin, beste ekintzei zenolako dedikazioa eskaintzen dioten, eta bueno, dana hartu behar da kontutan, ez? Eta gurasoen, eredu izateko, esaten diegunean, ez egon horren beste ordu, kontu zibili, ez publikatu, zeolako mezua jasotzen dituzte. Hori eskatzen badiogu guk behintzatez egitea. Ze guraso asko daude esaten ez. Astean zehar ez, horren beste ordu ez, baino gero afaltzen dauden bitartean gurasoien mugikorra mahai gainean dago. Edo ez, baino zuk ez publikatu, baino nik publikatu ditut oporretako argazki guztiak. Orduan guk ere begirada kritiko hori entrenatu behar dugu eta pixkat hausnartzea eta konstienta izatea. Umeek kontatzen dute, gurasoek asko erabiltzen dutela mugikorra. Beraiei gustatuko litzaiegena, baino gehiago. Eta daude niri kontatu didate, ume batzuk etxeko wifia kentzen dute afal orduan. Ze bestela ez dute euren gurasoen arreta lortzen. Edo Facebooken egoteagatik umeari esan segundu bat, orain ez kontatu behar didazuna, segundu bat, eta azkenean umea joan eta etxeko telefonotik amari deitu kasu egiteko. Orduan, zertan ari garen, ez? Ez dakit dagoen prototipo bat, ze pertsona bakoitza eta egoera bakoitza da mundu bat, ez da berdina, lanerako behar duzunean, edo igual telefonoa behar duzu norbaiten zaintza egiten duzulako, baina norberaren heldu bezala erabilerari buruz ere tarteka hausnartzea. Oso ondo, garaiz bukatu dugu ikusten dut, oso interesgarria, mila esker, ja galdera gehiago ez ditugu, eta honekin bukatuko genduke. Hurrengo saio badaukagu segurtasun digitalarena, beste adintarte batekin datorren astelenean, eta lehen zigorrek ere adierazi ditu bezala, beste prestakuntza guztiak. Animatzen zaituztegu, parte hartzera, eta eskerrik asko guztioi, eta eskerrik asko Raquel, hurrengo arte. Ni esker guztioi.